Jarraian, asteburuan egiteko moduko planak proposatu nahi dizkizuegu. Ni kontatu diat nerea, urretsuko festak. Denak ez ditu, gehi bezala Firinfaran bizi, platz. Ez, familia osoarentzako moduko planak aurkeztu nahi dizkizuegu. Eta familiarentzako planak aurkezteko Euskal Herriko familia tipiko bat. Lontxo, parrillerua eta izaskun, emaztea. Pareja, gabon, zepuzete, ondo! Gabon, Lontxo! Ai, gule, bai, ikerarri, ondo, hemen lan, nahi gala ikustezue. Bola, guk gauza bakarra esan nahi zeu, sekziontako bat ema behar bali mazue, informazio bateko eta paraje diferentek eta erakusteko gu oso egoki gala. Andrea eta biok sekulako toki pila ezautze deulako, bai, leku lasaiak, animatu, familikin juteko oso aproposatianak, de parejita de bai. Zuek urte asko elkarrekin bideiatzen. Bueno, makina bat toki ezautu deu, xeskunek eta biok, momentu eharraskoak pase izan ditugu, bai, xe? Bai, urte eharraskoak, bai. Zau, betela, bixiu gordinik da. Bueno, hoxe, ze esaten egitzen ba. Gaur, aste buruntako ingo izan proposamena, hauxe da. Apuntatzeko balda guzue? Bai. Earki ba, a ber, apuntatu. Ia, bota. Apunta. Museo de la Minería, Gallarta. Bai, PortAventura iztegoko eta nomen daute. Hilgarra mairako bi bixiku. Earki, bueno, hor deneti zeok, jakin behar duzuena da, deneti daola erraminta klase guztik aurkitu daitezkela bertan, Bai, taladruak, barrenuak, martillo elektrikoak, nik ere garri, guztetan zeiek. Eta umeekin bisitatzeko moduko museo alda, Lontxo? Bueno, izango este, pa, gaina importantena, aparkatzeko inigo problemik ez dola. Justo frente-frentean parkina daolako. Hoxe, bena. Museo gana, parkina. Aber, labarra mairako lehatzea inalda. Bueno, tak, gaina, tak, aiatzeko gaina bakizu ez daola inungo perditaik, Behin Bilboti aurrea ahotson segi zuzen, zertzekea, ba, zenbat egon gotuk beste goi bat minutu, igual gutxixeo. Honek bezala rotona esatzeko hamar minutu behar bali metiozue, pixka geixi. Bueno, eta ja, behin, are aiatzeatela, parkinean kotxe utzi, eta belaxe, aztek espektakuloa, derrepenten, aten, sartu eta ezkerre eta bilatu besti egitzen, eske ikusite gaine, ikusite jugan, gurditan ikatzea emateko karrok eta nundo den espektakularrek, gero pasillun aurrea segi berriz eta panel batzutan ikedarri ondo esplikatzitek, fotografi batzukin, mineruak, urte-zurte nola jundian, dena ikedarri oso ondo zeok, bai, eta goba buzuak, zerek autentikok, originalak, behak ibiltze zituenak, ikusgarria, kristo indan zerek, denak zikin-zikin. Hire kantzantzileak bezala. Bueno, ikatza falta zait, eo pixka, seitu nahiz, eo pixka! Bueno, ba, Xavier, ez dakit ba, bitarten honei zehose galdetu berko diu. Galdetu lasai, plat. Bai, ni. Galdetu lasai. Zer ba, ez dik oska egingo, motel? Bai, ni ez nahi, seguro, eh? Ez ala izau sartzen. Ba, zekit ba. Tira, tira, gazte hauek. Aizu etxeko, Andre, bikoteentzako asteburuko planik ez alda ukaztu, eh? Gaur pilota egez alda, haste uruako plana, hobena, etxian gehatzia. Etxian bezala inunez. Epa, bueno, hor txela, bolo, bakizue, ikatzin gabe zuik ez daola. Zondo, zen nahi xeskunek eman aldizue, informazio gehiago. Oh, bai. Epa, beste gauza, esan guzue, eozin jenetan, hau, Euskal Telebista igual jungo zeizue, Bai, lasai, ez preocupatu egitan, Ez dauk gaudiroik, osatuta gaude. Ondo esplikatu guzkizue, jakin beharrezko denak. Vale. Ederki, eskerrik asko. Oso ondo, bolo, urungo aste arte, Bai! Bai, Lontxo! Aio! Ondo izan, Lontxo eta izaskun, urren arte, ondo izan. Aio! Ondo izan. Haze saltzalea, izaskun. Bai.